Metropoli Forala saioan Euskal Herria Irratian aurrera segitzen dugu Espainiako gorteetarako hauteskunde kanpainako elkarrizketekin eta gaur kanpainako azken egunean EH Bilduko Bel Pozueta daukagu gurekin. Egunon Bel, ongi etorri gurera. Zer moduz daramazu kanpaina, nola dijoa? Ba ongi, egia esateko pozik gaur amaitzen delako, baina, bueno, indartsu eta kementsu esaten den modun. Beste aste bat ere egiteko pres, baina, bueno, nahiko. Hauteskunde errepikapenak aukera eman dizu hobeki pentsatzeko, berriz aurkeztu esan dute, berpentsatzeko kontua eta erabaki duzu berriro aurkeztea, zergatik? Egia esateko ikusi edo azaldu zenean berriro errepikatu behar zela. Niken nuen pentsatu, orain zer erabaki beharko dut aurkeztuko naizen edo ez, baizik eta, errepikatzen zen eta nire konpromisoa hori zen. Orduan Euskal Herria Bilduarekiko eta bereziki Euskal Herria Bilduk bozkatzen duenarekiko nik uste dut berriro. Ez nuen izan zalantzarik. Hor, tartean apiriletik ona gauza garrantzitsu bat gertatu da, eta da epai irmoa atera dela, Altsasuko auziko epai irmoa, zuen semea adurrengan eragin bistakoa duen epaia horrek eraginik eduki aldu zure erabaki horretan. Nik uste dut alde batetik konpromisoa, baina baita ere 6 hilabete hauetan gizartearen egoera aldatu du, okerrerantz. Orduan injustiziak gauzatu dira, gehiago, bai gure kasuarekin, bai Kataluniako kasuarekin, ikusten dugu zer nolako egoeran dagoen, egoera ekonomikoa eta zer datorren, eta horrek nik uste dut indartzen du egon behar garela hemen, eta badaude inoiz, baina arrazoi gehiago Euskal Herria Bilduri bai boza emateko eta bai kongresuan egoteko. Altsasuko gazten aldeko mugimenduan lagungarria izaten alda zu Madrilen izatea? Nik uste dut, ni parte bat naiz, eta ni orain arte bozera mailea izan naiz, jendeak ikusi du nola naizen ni, ze nolako jarrera dauzkadan, eta horrek ere laguntzen du, batzutan bozkatzen dugunean, eta bozkatzen dugu pertsona bati, berez ez dakigula nola den, ni 3 urte hauetan jendeak ikusi nau. Orduan erabakitzeko ea merezi dudan edo ez jasotzeak jendeak ere jakingo du ea merezi dudan. Altsasuko gazten aldeko elkartasun mugimendu erraldoia lortu duzue, berriki ikusi dugu, Justizia Auzitegiaren aitzinean, beste elkarretaratze jendetsu, ikaragarri jendetsu bat, oso zeharkakoa, oso transbertsala da mugimendu hori, joera ideologiko ezberdinetako jendeak parte hartzen du. Alde horretatik kritikarik jaso alduzu, parte hartzeagatik hautagaitza jakin batean? Guk ikusi behar dugu Altsasuko gurasoak eta Altsasuko plataformaren osatzen ditugun pertsonak oso desberdinak. Gara guk ez dugu erabaki biltzea. Badugu arrazoi bat eta da biziari garen injustizia. Orduan izan ziteken ni agertu naizela Euskal Herria Bildurekin, izan ziteken beste pertsona batek erabakitzen duela ahal dugunekin, edo gero abairekin, edo auskalo, aniztasuna badago baita ere taldean. Adurren ama naiz, baina nire bizitzan, nire pentsamenduan, nire proiektu pertsonala ere badut, eta hori ere nik uste dut zaindu behar dela. Oreka behar dela. Aipatu du, zure bigarren kanpaina dela, nola joaten ari da kanpaina hori, bigarrena izateak lagundu dizu, nola dijoa kontua? Nik uste dut, aurrekoan baita ere ilusioarekin banengoen, baina bai aitortzen dut harrapatu nindula nahiko nekatu eta fizikoki eta mentalki generamatzen prozesuangatik, eta orain alde batetik bai gure kasuarekin etapa bat erreda, horrek ere mentalki niri lasaitasuna ematen dit, eta bestaldetik aurrekoan ikasitakoa horrek laguntzen dit ere orain beste prestatasun bat izateko eta beste lasaitasun bat izateko. Kanpainari dagokionez, giroa ezote den zakartu apirileko kanpainarekin alderaturik, ez da? Gogora datorkit Maria Solanari sare sozialetan mehatxu egin diotela, pistola baten bideoarekin, Bilbon EH Bilduko hautagai Andoni Rojori mehatxu egin diote kalean bertan, edo Tuteran Bel Bruja, Bel Sorgina, zioten pintaketa, edo pintaketa azaldu dela. Zer gertatzen ari da, Bel? Nirea, nik, norbaitek agian
nahi zuen ere mintzea, baina brujak esatea, edo sorgina niretzat hori bada. Eta ala hartu nun. Jarri edo idatzi zuena hori, nik suposatzen dut, orain egongo dela zanez, baina bueno, zer egin dut, buelta eman diogu. Baina bai ikusten da, badagoela impunitatea. Kaletan badago impunitatea, badagoela jendeak inposatu nahi duela bere ikuspuntua, ez duela errespetatzen badaudela modu desberdinak bai bizitza hartzeko eta ideologikokin bizitza hori planteatzeko, eta impunitate horrekin pues, ikusten dugu. Lehen zaintzen ziren eta eskubideen aldetik errespetatzen ziren, baina orain badago jendeak prest dagola edozein momentutan edonorri inposatzea bere ideiak eta gainera modu zakarrean. Orduan, nola, adierazpen askatasuna nik uste dut bai zaindu behar dela, baina errespetua ere. Orduan, nahaztu da, batez ere bultzatu dena fascisten impunitatea. Halako haize zakarra kaleetan, sare sozialetan eta baita erakundeetan ere konparaziora. Atzo, Madrilgo batzarrean edo Madrilgo erkidegoko parlamentuan Voxek proposaturik eta PPren eta Ciudadanosen aldeko botoekin Espainiaren batasunaren aurka atentatzen duten alderdiak legez kanpo uzteko eskatu zuten. Zer iruditzen, Bel? Aztakeria eta hori dago lotutan nik komentatu duenarekin. Impunitate eta fascismoaren aurrean impunitate izugarrik eta gero eta zala, gero eta argiago ari gara ikusten. Baina gauzak horiek zuk ikusten baduzu ostegunekoan, asteazkeneko debatean Marimar Blancori galdetu zieten ea iruditzen zitzaion PNV edo beste partidoak debekatzea eta berak esan zuen, demokraziaren aldetik eta hori ezinezkoa zela. Orduan ikusten dugu nola bozak lortzeko Madrilen badagoela realitate bat eta naiz eta askatasuna eta berez zuzenbide estatu batean bermatu behar dena Madrilen berdin da zapaltzea, berdin da, eta hor badago argi lortzeko bozak berdin zaiela eskumuturreko ideiak defendatzea, eta gero aldiz hemen Nafarroan edo Erkide Autonomoan zaintzen dituztelak edo makillaje jartzen dutela irudi beste nolako irudi bat emateko. Orduan ikusten da argi eta garbi erabiltzen dela. Guk ikusi genuen baita ere aurreko hauteskundetan nola etorri ziren Altsasura, nola Ciudadanos, nola PP erabili zuten Altsasuko ikurrak eta nola hurbildu zitzaien baita ere PP eta azken finean erabiltzen dute bozak lortzeko, baina Espainian. Esan gabe dua, eskaera horrek jo puntuan jartzen dituela, EH Bildu eta geroa bai, 110.000 boto inguru azken foru hauteskundeetan bion artean. 60.000 inguru eta 50.000 inguru. PP eta Ciudadanos upeneren bazkideak dira eta upenek ez du txintik esan, honen inguruan. Bai. Argi dugu, alderantziz izango balitz, berehala aterako litzatekela, esateko zenolako aztakeriak, hau zuzendu behar dela, salatu behar dela, baina hori entzuten da eta jendeak egiten du edo politikoek entzungor eta zoritzarrez, hau da txirimiri bat. Hau entzuten da, hau geratzen da, eta poliki-poliki joaten da bustitzen. Eta hemendik 2 urtetara edo gutxiago ikusiko dugu ea gauzatzen den edo ez, hor dago arriskuak. Fascismoaren mezuak, fascismoaren errealitatea, lasaitasun osoz ari gara onartzen, eta hori da arriskutsua. Ingurumari honetan, zergatik da garrantzitsua, zure ahotsa Madrilen entzutea? Nik uste dut argi eta garbi Nafarroaren ahotsa, Nafarroaren hitza entzuteko entzun behar dela Madrilen, baina ez edo nolakoak Nafarroako ahotsa abertzalea, subiranistak, feminista, ezkertiarra eta elkartasunekoak. Eta bakarrik daukagu guk aukera.
badaude beste indarrak planteatzen dutela hori, baina argi eta garbi ikusi behar dugu, zenbakiak ikusita eta realitatea ikusita, eserlekua lortzeko gu garelak aukera bakarra dugunok. Horregatik, jendeak oso ondo pentsatu behar du, eta bat egiten badu ideari horrekin, nori eman boza. Maria Solanak eta Ainhoa Aznarezek mikrofono hauen aitzinean atzota eren egun biok esan zuten Nafarroako autogobernua arriskuan ikusten dutela, Madrilen egun darabilen aizezakar horren poderio, zuk ere bai? Bai, agerian ikusten da, ikusten dugu nola Nafarroan erabakitako hainbat gauzak, hainbat legeak ailegatzen dira Madrilera eta konstituzionalak hor daukatela mosteko eta berdintasunaren aitzakiarekin, espainolak denok izan behar dugula eskubide berdinak mosten dizkigute nafartarren bai eskubideak eta bai doaiak. Orduan, alde batetik hor dago arriskuak eta gero ikusten dugu berzentralizazioaren prozesuak. Ikusten dugu alde batetik eskubiak beraien idearioan Nafarroaren gainetik dago Espainia eta Espainia bakarra. Eta horren gainetik ikusten dugu bai UPNek lehendik esaten zula nafartarren babesa, nafartarren hitza beraiek zirelak, hori desagertu da. Hori diluitu edo urtu da, desagertu da. Eta horregatik esaten dugu, benetako subiranuen eta abertzalen ahotsa kongresu egon behar dela, eta argi eta garbi, ideari horrekin Euskal Herria bildu da indar bakarra. Aizuta, gobernagarritasunari dagokionez, zer eginen du Sánchezek, ezkerrera edo eskuinera joko du? Auskalo zer egingo duen. Bai ikusten dugu keinuak egiten diela eskubiari, naiz eta gero PPk esan ez duela, eta beraiek ere esaten dute, ez dutela paktatuko, baina ikusten da keinuak edo abstentzioarekin lortzea gutxienez ateratzea, eta gero paktuen bitartez edo ikusiko luke nola osatu, nola jarraitu. Hori da aukera bat, eta beste aukera bat da sortzea gobernu aurrerakoia, eta gobernu aurrerakoiarekin han gu egongo gara. Guk argi dugu bai eskubideari aurre egingo diegula, eta hori da gure marra bat, eta baita ere, agenda sozialarekin argi dugu ere esaten dugunean demokrazia bat gauzatu behar dela, eta ikusten dugu orain arte eta azken aldian zenolako legeak eta planteamendu demokraziarekin ez dutela bat egiten. Horregatik alde batetik, bai agenda sozialak, bai erabakitzeko eskubidea, eta baita ere demokrazia. Demokrazia behar dugu. Demokraziak behar du Euskal Herriak, demokrazia behar du Galiziak, demokrazia behar du Kataluniak. Baina erabakigarriak bazarete, ezkerretik gobernua sorde dadin, horren alde ginen duzue? Esaten dudana, hor dago, aurrerakoiak, politika aurrerakoiak eta demokraziarekin izan daiteke, nola ez? Madrilen elkarlanean aritzeko orain arte edo aurreko hauteskundeetan apirilean planteatzen zenuten RC bazkide bezala utzi diozue harreman horri, baina orain kupek ere erabaki du hauteskundeetara aurkeztea, hor elkarlanak nola enfokatze dituzue? Guk ikusten dugu Jotza del Mar hor sinatutako akordia hor gaude indar soberanistak, eta hori ikusten dugu Kataluniako indar soberanista guztiak bat egiten dutela horrekin, eta kontutan hartzen dugu baita ere Galizia eta gureak. Orduan, indar soberanistak horretarako Madrilen gure planteamenduak eramango dugu. Eta bai paktuak edo bai kontutan hartzen dugu alde batetik RC-koekin jarraituko dugula lanean, eta nola ez, kupekoekin ere. Gero RC eta kupen benaien artean zer egingo duten, hori beraien gauza da, beraien etxean konpontzeko. Baina guk badakigu biekin lan egin dezakegula. Bistan da zuen jarraitzaileen artean ere, badirela, ez da, batzuk RC-koak nahiago dituztenak, eta beste batzuk kupekoak nahiago dituztenak. Hori da, hori ze. Eta behira, ikusi behar dugu ere,
aurrekoetan basegola jendeak ezuela ikusten arrazoiak Madrilera juteko. Eta adibidea jartzen zuen, begira, RC juten da, baina planteamendu kritiko batetik kup geratzen da etxean. Eta badago beste planteamendu, borrokarako beste planteamendua. Orain kupek ere ikusi du merezi duela Madrilera jutea. Merezi du Madrilera jutea benetan pentsamendu batekin, gero handik joateko. Baina jun behar gara. Apirilan diputatu izatetik 200 botora geratu zinen, Bel, honako honetan bai? Orain baietz, dudari gabe. Bai. Zalantzari gabe. Bai. Egintzate ematea ere, uste dut, beste elkarrezketa batean irakurri dudala gaur, garan egin dizuten elkarrezketan, ez dutzen, hombre, egintzate emateak ere bere arazoak badakartza, jendea etxean geratzen alda. Nik hori orain zuzendu behar nizun, orain baietz, gauzak egiteko sinestu behar dugu. Ez badugu sinesten beti dago aitzakiren bat edo gogo falta bat gauzak gero azkenean gauzatzeko. Orduan, orain baietz, baina baita ere esaten dut ez garela lasaitu behar, ez garela erlajatu behar. Lehengoan jasotako bozak oso, benetan emaitzak oso onak eta historikoak izan ziren, eta gure helburu izan behar da hori errepikatzea. Hori errepikatzea eta planteatzen direnean 408 bozak gehiago lortzea, errepikatzea eta lortzea gure inguruan denok ezagutzen dugu, baten bat, beraien arrazoiengatik beraik jakingo dute zergaitik, gure inguruan boza eman zezaken batek momentu horretan ez zuela eman. Eta orain konpromisoa da bermatzea lortu genuna eta horri esatea orain baietz eta bere laguntza behar dugula gehiago izateko. Hauteskunde errepikapenak parte hartzean, hain zuzen ere, kaso bozkatzera joateko asmorik ez duten horretan, zer nolako eragin auki dezake, izan ere, ez dakit, asperdura eragin dezake edo etxipena, ez da, berriro bozkatzera joan behar izate horrek. Horregatik esaten dugu orain etxipena edo asperdura hori edo aserrero hori eraldatu behar dugu botoetan. Azken finean kexan geratzea edo kexan mantentzea Twitterren ez dugu horrekin ez dugu lortzen aldatzea. Eta horregatik esaten dugu kexa hori eta etzipen hori eraldatu behar dugu Euskal Herria Bilduri botoetan. Beste mugarri bat izan da apiriletik hona, halako paradigma aldaketa bat, foru politikan, erran nahi baita, apirilean oraindik agintean zela aldaketaren gobernuan, hola deitzeko, iragan legealdian geuden, foru parlamentuari begira, orain aldiz beste laukote badago Nafarroako Jauregian, horrek emaitzetan eraginik eduki dezake? Nik ikusten dut ezin dugula ahaztu azken lau urte hauetan zer egin dugun, norekin egon garen, eta errespetu handiak zor diet laukotea edo sortu zen edo taldeari, eta beraien bozka eman zienei. Horregatik, hoiei baita ere nik gero planteatuko dut konpromiso bat. Nik badakit benetan aldatu nahi badugu, orain dugun errealitatea. Errealitate eta jendarte justuago sortu nahi badugu. Eta aldatu nahi badugu injustizia biziarin garen, injustizia horiek nik eskatu diet gogoeta bat, bozka eman zienei, gogoeta bat eta ikusteko benetan orain aldatzeko eta injustizia aurre egiteko aukera bakarra dela Euskal Herria Bildu gaur egun. Eta ikusten dut baita ere horregatik gogoeta konpartitzen dut eta konpromisoak hartzen ditut. Nik badakit badaudela eragileak, badaudela pertsonak, momentu honetan agian neri, naiz eta beste momentuetan ez eman neri bozkak, orain gogoeta eta arduratsua egiten merezi duela neri ematea. Eta baita ere ikusten dut, konpromiso hartzen dut, bai pertsonekik, bai taldeekin, egotera, konpartitzea, beraien abotza Madrilera eramateko, eta baita ere nik kontatzeko, konpartitzeko Madrilen egiten dugunak, eta biltzeko pertsonak hoiekin. Horregatik ikusten dute
jendeak benetako gogoeta egin behar du eta zer suposatzen duen Nafarroko hitzan, Nafarroko hitza abertzalea, feminista, subiranoa eta solidario Madrilera eramateak. Orduan, suposatzen dut hori jendeak, geratzen zaio jendeari gaurko eguna, biharko eguna eta igandean gauzatzeko bozak, baina hori gogoeta arduratsua pixkate egiteko. Nola da akusazu, Maria Txibiteren gobernua, legealdiaren hastapen hauetan? Nola ikusten dudan? Bai. Maria Txibite, ikusten dut, PSOEk nik ikusten dut dela partidu bat beti orekak dagoela egiten, ez dela gauzatzen benetako politika aurrerakoiak egitera, ez da usartzen, beti dago beste bati begiratzen, beti beldurrez eskubiak zer egingo duen, beti galduko duen edo ez galduko duen Madrilen, eta ikusten dut gobernu bat ditula eskuak lotutak. Orduan nik eskatuko nioke ausardia benetako politikak aurrerakoiak egiteko. EH Bilduko zerrendaburu Bel Pozueta estimatua dago. Mila esker. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.